2012ko ekaina hilabete erabaki horra izango da hondakinen kudeaketaren norabidea zehazteko garaian. Hamarkada batez, errausketa bezalako tratamendu toksiko eta garesti baten mehatxupean egon ondoren hondakinen kudeaketa ez toksiko baterako proposamena egin duten nazioarteko adituek eta foru aldundiak horren arabera moldatu du Gipuzkoako hondakinak kudeatzeko plana. Bestetik, errauste planta eraikitzeko GHK abenduan hartutako 6 hilabetetako luzapena bukatzen da. Europako erakunde gorenetatik, behin eta berriz neurri positiboak hartuko diren iragarpenak datoz. Europako batzordearen materialen efizientziarako bide horria eta Europako parlamentuak 2020 urterako material birziklagarrien errausketa debekatzeko eskaera ditugu tartean. Nonbait, ez dira arrazoi nahiko batzuek errausketarekiko erakusten duten irrika aseezina baztertzeko. Gipuzkoa Zero Zaborrek ezinbestekoa ikusten du herritarrek eztabaida guzti honetan bere lekua hartzea. Ezin dugu bakarrik erakundeen esku bakarrik utzi horrelako erabaki garrantzitsuen sama. Ez dugu etxita bizi nahi, tratamendu toksiko eta garestien menpe. Etorkizuna kolorez eta itxaropenez jantzi nahi dugu. Eta hori diogunean ez gara amets gauza ezinetaz ari. Munduan zehar badira segitu beharreko hainbat eredu. Bakoitzetik onena hartu eta gure herrira egokitu behar ditugu, planaren berrikuspenean nazioarteko adituek egin duten bezala. Zero Zabor norabidean etengabeko hobekuntza aldarrikatzen dugu, eta ibilbide horretan zehar errefusaren tratamendu ez toksikoak bultzatzea. Testu inguru horretan antolatu dugu igande honetan, ekainak 17, Donostiako Saguesen mosaiko erraldoia osatzeko aldarrikapen festa. Bertan, aize errota koloretsu bat irudikatuko dugu. Itxaropenaren koloreak aldarrikatuko ditugu. Errota biratuko duen aire garbia aldarrikatuko dugu. Zabortegi kutsakorren eta errausketaren bazterketa aldarrikatuko ditugu festagiro alaiean. Igandeko egitaragua izango da, bueno, 10:30 musika eta eskulanak hasiko dira. 11:00 Pirritx Porrotx eta Marimototx eukiko ditugu. 11:30 bertsolariak, antzerkia eta musikaz lagundutako ekitalditxoa egongo da. 12:00 ja mosaikoan kokatzen hasiko gara. Eta 12:30 izango da mosaiko erraldoia. Aire bakarbiak gira nazan, zero errausketa lemapean, Gipuzkoa Zero Zaborrek, herritar guztiak gonbidatzen ditu igandeko aldarrikapen festa honetan parte hartzera. Bai, bueno, aurrerapen dokumentuaren garapen eguneratu ere buruz, Gipuzkoa Zero Zaborretik egiten duen balorazioa oso positiboa da. Batetik Zero Zabor filosofiarekin bat egiten du, erabat, eta ondorengo arrazoiengatik. Zero Zabor eredu batean eragiteko hiru maila nagusi daude. Murrizketa aldetik hondakinik honena sortzen ez dena baita, birziklapena hondakinik ez dutarako zertan zaborra izan, eta baita ere ikerketa eta garapena. Gaur posible ez dena bihar izan dadin. Murrizketari dagokionez plana, esan behar dugu oso zuhurra dela, urtean 100%-eko murrizketari buruz hitz egiten du, eta Gipuzkoako Foru Aldunditik helburu hori oso apala dela, gutxienekoa dela, eta ez helburu erreala esaten dute, zuhurtziz jarri dutela horrela, eztabaida plana irrealista delako terminoetara eramatea eragozteko. Gipuzkoa Zero Zaborretik hala izatea espero dugu. Ambizio handiagoko neurriak har daitezen. Beti ere, jakinda, murrizketan behar bezala eragiteko, neurri eraginkorrak lege mailan hartu behar direla. Eta eskumen hori parlamentu egin dagokiela, eta ez Foru Aldundiari eta Batzar Nagusiei. Bizikapenari dagokionean, baliabide materiala baliabide etzatatzen ditu eta horren araberako erabilpena emateko prestatzen ditu azpigiturak. Hondakina materialki balioztatzea bultzatzeko eta zabor bihur daitezen saihesteko neurriak aurreikusten ditu. Neurri fiskalak tartean. Zero Zabor filosofiarekin bat dator bete-betean. Materia organikoarentzat balioztatzeari buruz, Donostialderako aurreikusten den biometanizazioarena sakon aztertu beharko litzateke. Printzipioz, Zero Zabor eredu batean ahalik eta neurririk handienean hondakinak materialki balioztatu beharko lirateke.
Donostia aldea bezalako biztanle densitate handiko eremu batean sortzen den hondakin organiko kopurua konpostatzeak eta erabilpena emateko garraiatu beharrak irankortasun ikuspegi batetik eraingo lituzken kalteak balantzearen beste aldean jarri beharko lirateke ere. Edozein kasutan, kutsadurarik eragin gabe energia berriztagarria sortzea eta kondarrak ongarritzat erabilia izatea irankortasun ikuspegitik balorazio positiboa daukate. Errausketaren ondoan ere, balioztatze energetiko ez toxikoa askoz ere hobea da. Ikerketa eta garapenari dagokenez, etengabeko hobekuntza, zero zabor eredu batean, uneko realitatetik azken helburura iristiko plangintza bat behar da, neurri eta epe zehatzekin. Horrek esan nahi du, bide horretan geroz eta txikiagoa izango den arazoa egongo dela, baina arazoa zaborra hor egongo dela. Garrantzitsua dena da, arazo horren konponketari mugarik ez jartzea, eta eraikiko diren azpiegiturek garapen hori posible egitea. Plangintzak errefuxarentzat proposatzen dituen azpiegiturek, baldintza hori betetzen dute, beraz bat egiten dute zero zabor ereduarekin. Ikerketa lerroetaz hitz egiten da planean. Hori, zero zabor sisteman baten ezinbesteko ezaugarri bada. Gure egungo porrota, errefuxa bizikla ezin hori, lurperatu ala erre beharrean ikertu beharra dago. Zer osatzen duen ikusteko, zergatik heldu den jakiteko eta etorkizunera begira hori gerta ez dadin, beharrezko neurriak ikertu eta proposatzeko. Etengabeko bekuntzaren oinarrietako bat hori da. Porrotaren ikerketa. Errefuxa, zaborra gure porrota da, gizartearen porrota. Beraz, hau, zerorantz eramateko neurri atiboak sisteman txertatu behar dira ikerketa eta garapenaren bidetik. Gipuzkoa zero zaborrek ez du ontzat ematen inolako errefuxa mailarik. Azken, helburura bidean sortzen den errefuxak ahalik eta kalterik txikien egitea, eta etorkizunera begira horri aurre egiten segitzeko bitartekoak atibatu eta egotea da, eskatzen duguna. Hori esan da, eta beti ere baldintza horrenpean, bide luze horretan sortzen den errefuxarentzat tratamendu ez toxikoa ematea oso positibotzat daukagu. Are eta gehiago, hamarkada bat, Gipuzkoako Foru Aldundietik eta beste hainbat eragileren ahotatik errefuxarentzat errausketa bezalako soluzio toxiko besterik ez zegoela entzun eta entzun aritu garenean. Laburtuz, plana oso ona da, ingurumen ikuspegitik, ekonomia ikuspegitik eta ikuspegi sozialetik. Alderdi politikoei dei egiten diegu, ikamika politikoak alde batera utzi eta edukien inguruan ekarpenak egin ditzaketela uste badute egin ditzaten. Mamiari ez zertzeko bestelako kontuekin zalaparta ateratzen jardun beharrean. Bereziki, PSE-rekin gogoratzen gara, duela 6 urte, errausketaren aurka hitz egiten zuenean, egin zuen proposamenaren ildotik, baitoa nazioarteko adituek landutako proposamen hau. Herritarrok behar ditugu konponbideak. Arazo larri badakagu hondakinekin, eta konponbideak behar ditugu. Konponbide ez toxikoak, eta etorkizunera begira, hobetzen segitzea, ekarriko dutenak. Hoi da gure esateguna. Hortik aurrera nun eta zeinek erabakitzen duen, guretzako gutxireko kontua da. Hoi politikoen kontua da gehiago. Horrez gaitu.